Arratsaldeon, oinatx. Kaixo. Herriko norbait izan barko bazinu, nor gustatuko litzaizuke izatea? Bueno, ni apatako rubilaria gureko nuzuke izan, eta gustatxate asko kirola egitea. Eskerrik asko. Apatxaer, galdera bat. Opa. Herriko norbait izan barko bazinu, nor gustatuko litzaizuke izatea? Ez dakit, niri gustatuko litzaizuke izatea baseritar gazte bat lan. Ze niri txikitatik gustatzen jate ibiltzea animaliegaz eta bari. Kaixo, Ekain. Kaixo, Herriko norbait izan barko bazinu, nor gustatuko litzaizuke izatea? niri guztako jaten izatie herriko pelotarize, ze guztetate asko deportie. Eskerrik asko. Bai. Apa, Xabier, galdera bat. Zan? Herriko norbait izan barko bazinu, nor gustatuko litzaizuke izatea? Baserriko animali bat gustatuko litzaidake naturarekin harremana duelako. Apa, arratsaldeon, herriko norbait izan barko bazinu, nor gustatuko litzaizuke izatea? Barkatu itxoin, ez, Juan?